hamaika. Aldatu katalk pantaila, tosetik etorri den nagusia. Alkandoran izerdi usain zarar, herri osoa baitu tartuta. Portfolio ondo betetzen bada, bikaina itzela kakao talkora, bitartekari gara jazina da. Etekinik ez duen barne enpresa, nekazariak zapaltzen dituen hori. Kakao hork hori sortu ondoren, baina beraiek slak erabiltzen. Bikaina itzela kakao talkora, bitartekari gara jazina da.